Bai, azken aldi honetan emaitzak ez dira gure aldekoak izaten ari, baina bueno, taldeak beregan konfiatzen du, astean zehar egiten duen lanan, eta bueno, lan horren ondorioz iritsiko dira emaitza honak, eta bueno, espero dugu aste uno honetan bertan ba, garaipena gure etxean gehatzia. Bai, hemendik aurrera, bueno, badauzkagu lau partido nahiko zailak, baina bueno, hasiera batean gure intentzioa da lehendabizi partido hau beiratzia eta gero iritsiko dira aurrengo partidak, baina bueno, igandean hemen gure zaleen aurrian espero dugu hiru puntuak hemen gehatzia eta azkenian emaitza on bat eskaintzia gure zaletuei.